Barainaingo jaietan, bosteraso salatuak izan dira jaiguneko puntu morean. Berriro ere, emakumeok erasotuak izan gara. Berriro ere, gizonak erasotzaileak izan zarete. Nazkatuta gaude, nekatuta. Baina lehenik eta behin gure babesik beroena helarazi nahi diegu erasotutako neskei. Ez zaudete bakarrik, mugimendu oso bat dago zuekin eta bide lagun izateko prest egongo gara beti. Erasotuei babesa emateaz gain, gertatutakoaren salaketa soziala egin nahiko genuke. Erasotzaileen eta erasoen aurkako mezu argia helaraziz. Ilabeteak daramatzagu Barainaingo gazte feministok jaiguneko gainontzeko kide eta kolektiboekin batera erasoen aurkako protokoloa prestatzen eta gaurkotzen. Prebentzio neurriak hartu ditugu. Gune seguruak aldarrikatzen dituzten pankartaz eta kartelez bete dugu jaigunea. Eskuorriak banatu ditugu. Megafoniatik erasoen aurkako mezuak jarri ditugu. Hots, udalarekin elkarlana sustatzen saiatu gara ere. Puntu morean txandak egiten ibili gara arratsalde eta gau osoan zehar protokoloa aktibatuta egon zedin. Eta hala ere ez dugu lortu. Ez dugu lortu Barainaingo jai herrikoiak gune segurua izaterik. Ez dugu lortu, baina ardura ez da gurea. Errua erasotzaileena da, gure inguruan ditugun lagun, bikote, lankide eta gainontzeko gizon konplizeena. Baina oraingoetan ere erasotzaileak ezagunak eta gertuko gizonak izan baitira kasu gehienetan. Gazteak edo helduak, ezagunak edo ezezagunak, baina denak erasotzaileak. Argi dugu gainera, berdinen arteko jaiak urrun ditugula oraindik. Aipatutako erasoak salatutakoak bakarrik izan dira. Baina badakigu jaietan zehar beste eraso asko sufritu izan ditugula ere. Begiradak, komentario nazkagarriak, ukitu eta mespretsuak eguneroko kontua dira emakume eta sexu genero disidenteontzat. Baina jai giroan, bai hauetatik kanpo ere. Baina guk argi dugu, arazo estrukturalei konponbide estrukturala eman behar zaie. Arazo estrukturalak direla diogu, argi dugulako ere emakumeon aurkako violentzia ez dela bakarrik jai giroan ematen. Eta horren adibide dira, azkeneko asteburuan zehar, Estatu Espainiarrean emandako sei hilketa matxistak. Erasotzaile, gure bizitza, herri eta jaietan ez zarete ongietorriak. Eta zuen violentzia patriarkalaren aurrean lanean jarraituko dugu, guztiontzako espazio seguru eta gozagarriak lortu arte. Gure haserrea indarrean bilakatuko dugu eta inoiz baino antolatuagoak gaudela esan dezakegu. Berdinen arteko harremanetan eta aniztasunaren aitortzan oinarritzen den herri bat nahi dugulako borrokan jarraituko dugu. Jaigunearen antolakuntzatik, herri mugimendutik, kolektibo politiko, kultural eta sozialetatik, kolektibo zen norbanakotik. Jai giroak, kaleak, etxeak, lantokiak, eskolak eta herriak ere gune seguruak izan daitezen lanean jarraituko dugu. Bide bakarra antolakuntza militantea delako, borroka, borroka eta borroka. Kolektiboaren indarra baliatuz sistema cis-heteropatriarkala irauli arte, aurrean izango gaituzue. Erasoen aurrean, autodefentsa feminista.